Gabon gudariz, zenbat erabiltzaile kontu darabilkizue? Sare sozialetan lasai estalkatu eta eskroleatzeko pasaitz amaigabeetaz nazkatuta? Gaur, Modern Times, zibersegurtasuna mintzagai. Modern Times. Ugaitz, gure gaurko gaia da zibersegurtasuna. Sareetan, une honetan, zenbat kontu dituzu sare sozialetan, zenbat erabiltzaile kontu izan ditzazkezu uneotan? Bost. Bost edo? Bost edo zai, bai. Zuri inoiz pasaitzik lapurtu dizute edo ez? Bai, behin baino esotan, bai. Bai, eh? Bai. No. No, never. Luckily not. No. And do you? Do I steal passwords? Yes. No. Bai. Noiz edo? Txizenuen korreo pertsonarengan eta lapurtu nu. Ah, bai, eh? Bai, ze... Irekite utzi zenuen korreoa? Bai. Pasaitza, segurua izan dadin, esaten da, gutxienez 12 karakteri izan behar dituela, maiuskulak eta minuskulak tartekatu behar direla, zenbakiak izan behar dituela, simboloak, abilduak, barrabaxuak eta guzti hori betetzen duzuzuk edo ez? Ez. Zertarako? Ez que... Ez. Dena ez. Dena ez. Ez, baina nire pasaitza oso seguro da. Bai, eh? Bai. Zein da zure pasaitza ba? Bai, ez esan. Ugaitz inteligentea. Adibidez, klaro, hau, mugikor batu badute errekonozimendu faziala, zuzenean sartzeko mugikorrera. Uste duzu adibidez, Carlos Sobera eta Carlos Arguiñanok bestearen mugikorra irekitzeko gai izango liratekela? Probatzeko asuntua dana, ez? Bueno, Ugaitz, orduan prueba da. Zu hemen aukeraketa bat egin beharko duzu eta asmatu beharko duzu ea norden Carlos Arguiñano. 4 isa dituzu hor, 4 daude guztira, beraz, egin aukeraketa nahi duzu moduan, Ugaitz. Hau. Vale. Hau. Vale. Hau. Vale. Eta... Hau. Bat gaizki dago. Bai. Bat gaizki dago, bai. Zein aldatuko zenuke? Horrela utziko zenuke? Ez, ni aldatuko zenuke hau. Vale, kanun jarreko zenuke. Ba, hemen. Horrela utziko dugu? Venga, bai. Ugaitz, ez duzu asmatu! Ia, Ia. Hau, Carlos Sobera da, eta Arguiñano da hau. Bueno, Ugaitz, zela sentitzen zara? Horrelako hori pasazaizu noiz bait zarean? Ez. Ez, gaur lehenengo aldia. Bai. Bueno, plazer bat izan da, Ugaitz. Mi esker, mezu bat jendeari zibersegurtasuna bermatzeko euren pasaitzekin eta... Oso importantea da, gure pasaditza eta gure datuak. Gaulentzero begira dago, gainera. Bai. Eskerrik asko, Ugaitz. Hau xeba gaurko Modern Times. Ta oroitu, zaindu ezazue zuen urrats digitala, izan ere, merkian karua, bergarako larrua.